kontatuko dizuegu. Kaixo, ni Lukas naiz eta ipuin honetan Jose eta Ireneren lagunak izango naiz. Kaixo, ni Julia naiz eta ipuin honetan Unire izango naiz. Kaixo, ni Sofia naiz eta ipuin honetan kontalari izango naiz. Kaixo, ni Ainara naiz eta ipuin honetan Irene izango naiz. Kaixo, ni Jesus naiz eta ipuin honetan Amerin izango naiz. Oneire eta Amerin aurrak Amerikako ibai luze eta zabal baten ondoan bizi ziren. Lur koloreko azala eta begi beltzak zituzten. Indiarrak ziren. Oneida neska zen eta Amerin mutila. Nor da zure lagunik handiena? Galdetzen zioten Oneidari, eta honela erantzuten zuen. Amerin da nire lagunik handiena. Nor da zure lagunik handiena? Galdetzen zioten Amerini, eta honela erantzuten zuen beti. Nire lagunik handiena Oneida da. Ibaian, oianean eta leku guztietan beti elkarrekin ibiltzen ziren. Beraien eriskatik inoiz irten gabe zeuden. Ibai handi hartako urak nora joaten ziren jakin nahi zuten. Itsasoa nolakoa zen ikusi. Nora joango ote dira ibaiako urak? Nolako izango ote da itsasoa? Horregatik behin txalupa bat hartu eta ibaian behera abiatu ziren biak bakar-bakarrik. Gaua heldu zenean esan zion Amerinek Oneidari. Goazen etxera, beldurra daka! Ezin dugu txalupa gelditu, aurrera jarraitu beharrean gaude. Erantzun zion Oneidak, eta ilargiaren argitan itsasozabalera heldu ziren biak. Hurrengo egun osoa, olatuen gainean balantzaka igaro zuten gosez, hegadiz eta beldurrez. Itsasoan aurrera ino eraman zituen txalupak, lurrik ikusten ez zen lekuraino. Heldu zen gaua berriro, azaldu zen ilargia zeruan eta izarrak ere bai bere inguruan. Oneide eta Amerin negarrez zeuden, elkarri helduta. Baina orduan... Begira, argi txiki horik urrutian, itsasontzi bat da. Bi indiar txikiak garrasika hasi ziren. Etorri lagundu! Baina itsasontzi hartakoek ez zuten ezer entzun, eta ilunpean ikusi ere ez. Gauen erdia, lotan eta beste erdian egarrez igarro zuten bi indiar txiki. Hurrengo goizean ordea, beste itsasontzi bat azaldu zitzaien, eta hantxe etorri ziren Oneide eta Amerin Euskal Herrira. Arrantzale euskaldunak baitziren itsasontzi hartakoak. Eta Josi izeneko arrantzaleak esan zien Oneide eta Amerini. Inauteriak dira laster, gera zaitezte egun batzuetan gure etxean. Zer dira inauteriak? Galdetu zuten bi indiarrek eta Josiren alaba Irenek eta bere lagunek erantzun zieten. Inauterietan mozorratu egiten gara, arropa zaharrak jantzi eta aurpegiak margotzen ditugu, eta dantza egiten dugu kalean. Jose arrantzalearen etxean geratu ziren egun batzuk pasatzen Oneide eta Amerin. Lagun berri asko egin zituzten. Egunero kalean jolasean ibiltzen ziren ilundu arte. Inauterietan indiarrez mozorratuko gara! Erabaki zuten auzo hartako neska mutil guztiek. Oneida, Amerin, lagunduko aldiguzue? Galdetu zieten. Bai, posi gainera. Nik aurpegia margotuko dizuet eta buruan luma jarri. Esan zuen Oneidak. Eta hantxe ibili ziren denak inauterietan kalean gora eta kalean bera. Oihu eta salto. Leku zabal samarra aurkitzen zutenean gelditu. Borobilean jarri eta dantza aldi luzeak egiten zituzten lantzak astinduz. Gora, Amerin eta Oneida! Esaten zuten dantza saioa bukatutakoan. Gora! Erantzuten zuen jendeak txalojoz. Oso ondo ibili ziren bi indiarrak inauterietan. Eta apenas alde egin zuten Euskal Herritik beren lurraldera. Lehenengo hegazkinez eta gero helikopteroz itzuliz ziren, Oneide eta Amerin Amerikako ibai zabalaren ondora. Nolako poz hartuko zuten beren gurasoek? Hori bai, datorren urtean gurasoekin etorriko omen dira Oneide eta Amerin Euskal Herrira inauterietan. Gustatu!